Hemen inbiota aurkezpena nadori. Ez, hau izango da Deabroren galderak. Ah, bai, bisa, bai. Gutxien gustatzen zaizun tontorra. Ufa, ze zaila. Gutxien gustatzen zaidan tontorra da San Lorenzo, Ezkarain. Oso aizetxoa dalako eta lagun batzuk ere bertan hildialako. Zer da zailagoa, mendira igotzea, ala albistegietako zuzeneko bat egitea. Segun mendixa eta segun albistea, baina igual esango nuke zailagoa dela zuzeneko bat itzia albistegixan. Zer da lasterketa batean gertatu zaizun okerrena? Komunera juteko gogo aukitzea. Zer da zuzeneko batean gertatu zaizun okerrena? Txuriz gelditzea, hau da trabatu eta hitz bat zaizula ateratzen eta zuri iruditzen zaizun mundua pasau dela, gero igual 5 segundu izan dira asko jota, baina momentu hortan nahi dezu kamaratik ezin eta lurrazpixan sartu. Nola jasan zenituen hainbeste egun Himalaian, komunik gabe? Bueno, aldan bezala, beste danok bezala, naturan gure hondarrak lagatzen zoritxarrez, baina bueno, gero han ere lan handia itxen da eta gure hondakin horiek ere bai etxera eramaten dira, jaitxitzen dian bera.